Mundu garbiago bat, nork ez du amestu, bizigeran hau behintzat, dago gure esku. Ohiturak aldatuta, sistemak ordeztu, behar dena sailkatu, besteak saihestu, sortzen eztan zaborrak kutsatzerik ez du. Bueno, gure partetik zorionak Legorreta, Itsasondo eta Zaldibiarrai zero zabor aukera dezuelako aurrera eramatea. Eta nik gainanteko herri guztiri baita animo egiten zaituet, zatio zaborra gutxitzeko gaur egunen daun metodoik egokina, Zure esker Zaldibiari, Legorretari eta Itsasondori zero zabor aukeratu dezuelako zuen hondakinen birziklapena bideratzeko ere izan. Nik badatit. Mi esker, Zaldibi, Legorreta eta Itsasondoi zero zabor aukeratzeagatik eta beste jende guzti dire animatzeko. Zorionak Legorretan, zero zaborlarrian ematen zuten pauso garrantzitsua da. Zabor guztiago sortzen ere, saiatu behar gara. Simple, gure sukalden nik zaborra sortzen bani badet, nire ardura ere izango dela horren ondorio. Denon ardura da eta helduok aurren eredu izan behar da. 180 gora birziklatzea posible da. Zergatik ez saiatu? Etorkizunean, Legorreta zero zaborrari bihurtzeko lanean jarraitzea animatzen zaituzte. Zorionak Legorreta. Gure betebeharra birziklatzea. Gure ondorengoek, etorkizun hobe bat izateko lan egitea. Txukinak, kendu balkoiti poltsak, ez da zikinak. Oso ondo! Be